Bueno, gero eta umore gutxago daukat nik, egia esan. Gare batean nik 10 urte eman ditut ja, eta lehen urte horietan igual jendeak esaten zuen, oh, lehengo irribarrea zaniloarekin. Uf, horren ja, ez dut uste lehenengo irribarria nirekin izango dutenik. Neko kaserre nabil eta, ozera, krisia dela eta... Estafa hundi honekin, ez? Eta gero eta flipatu agua, egia esan.